Ez da gauza bera famatua izatea Lizarran edo famau izatea Ondarruan. Eta ez dira gauza bera bertsolari fama izatea edo serio fama izatea bertsolariek. Iritsi gara Efera, ABD podcastaren 5. atalera. Efe, gaiaren eta testu inguruaren arabera aldatzen da fama. Ongi etorri, Oihan Arana. Eskerrik asko gonbidapena onartzeagatik. Zuei eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Bueno, hasiko gea. Bertsolariak beti, parrandazale fama, ez jakin fama, sasi jakintxu fama, serio fama, alde batetik eta bestetik fama asko jaso ditu, edo ezarri zaizkio, bertsolariari. Zure ustez gaur egun, ze fama jartzen zaizkiola esango zenuke? Niri egiten dit grazia zerrenda horrek, ez? Aipatu duen zerrenda horrek oso fama kontraesankorrak ditu bertsolariak, ez? Alde batetik dago parrandazalearena hori, ez? Azuk aipatu duzun desfase puntu horrena, eta gero beste alde batetik dago intelektualaren fama, jakintxua, zer. Orduan, klaro, dira bi fama oso kontraesankorrak direnak, eta niretzako bertsolaritza ulertzeko modu diferentei erreferentzia egitean dietenak, ez? Esango nuke, fama hauek, aipatu dituzun fama hauek, oraindik irauten dutela denboran, eta guri ere jarri nahi izan dizkigutela batzuk ala beste batzuk, baina nik sentitzen dut, ni bertzetan hasi nintzenetik 15 urte pasa dira, esateko zenbaki potentea da, baina bai, 15 urte pasa dira, eta esango nuke 15 urte hauetan nik sentitu du behintzat pertsolaritza asko aldatu dela. Vale. Eta sortu direla plaza mota diferenteak, entzule mota diferenteak ere bai. Orduan, hainbat plaza eta hainbat entzule existitze horrek famak ere aldatu egin dituela, edo plaza mota bakoitzen ari den bertsolariari ez hartzen zaiola ja fama konkretuago bat, edo hori ja espezifikoagoa dela famaren kontu hau. Halere bai, esango nuke egon dela apur bat parrandazalearen zera hori lausotu moduan egin dela. Vale. Edo nik hori bai sentitzen dut. Vale. Gu hasi ginenean, edo gu nerabea ginenean, nik adibidez sekulazut alkoholik edan. Vale. Eta bazen jendearentzako arraroa. Bertsolari batek, bertso afari batean, edo bertso saion arrunt bat eta geroko tragoan, edo ez edatea jendearentzat bazen, harridura sortzen zuen zerbait, eta askotan esaten zidaten, eta ni gainera erantzutenien 15 urte ditut, ez esan, edan beharko nukenik, ez? Osea, egite zitzaidan arraroa. Eta esango nuke, gaur egun hori apurua lausotu dela, edo nik igual da jendeaia badakielako nik ez dudala... Ez dela zuzen kilotzen, ez? Igual. Bai, baina esango nuke aldatu egin dela, eta ja ez dela inoikoa, edo ez dela hainbeste espero. Vale. Bertsolarien gandik hain muturreko jarrera parrandazale bat izatea, edo lehen igual espero zen gehiago bertsoafaria bat eta gero luzatzea ez dakin arte, eta gaur egun oso ohikoa da, bertsoafaria bukatu eta bertsolariek martxa egitea, edo esango nuke zentzu horretan bai aldatu dela, eta horrek eragin duela nolabait leku batzuetatik edo ikuspegi batzuetatik intelektualizaziorako joera hori gehiago famatzea edo, ez? Eta esango nuke gehiago entzuten dela orain, hori ez, eske bertsolari guztiak idazleak dira, eske bertsolari guztiak pentsalariak dira. Esango nuke horrek ere badaukala arrisku bat, besteak daukan bezala ez, fama guztiak muturrera eraman ezkero, badaukate arrisku hori, baina esango nuke berez, bertsolariak bete duela funtzio hori gizartean beti danik ez, beti izan dela gizarte talde edo gizatalde baten ahots posible bat, baina ahots publiko bat adierazi duena gizatalde baten iritzia, edo izan dena aldarri edo egiteko modu batzuen boz gorailu edo orduan esango nuke fama horrek zentzu gehiago daukala gaur egungo bertsolaritzarekin, nire ustez. Vale. Hori igual gizarteari dagokinez, ez? Hitz egin dugu aurre iritzi horien inguruan, baino ja Oihan Arana bezala hasi zinetik aipatu ez duela 15 urte hasi zinela. Oihan Arana bezala aurre iritzi horiek lehen zenituenak bertsolariekiko, horiek aldatu dira gaur egun arte, gaur egunera. Bai, batez ere, nik 15 urte nituenean ezagutzen dituen bertsolariak edo gaur egun ezagutzen ditudanak oso diferenteak direlako, ez? Nik hasi nintzenean, ezagutzen dituen, Andoni Gaina, Maialen Lujanbio, ez? Oso puntaren puntan zebiltzanak, eta gaur egun ere asko miresten dituen bertsolariak dira, nola ez? Esan nahi dut. Baina nik ere
bertsolaritzan egin dudan bideagatik, bestelako bertsolari batzuk ezagutu ditut, eta orduan horrek ere asko aldatu du nire perspektiba. Eta murgildu zea baita ere mundu horretan. Noski, eta nik egin dudan bidea ere, izan da, izaten ari da, neure propioa, orduan neure bidean topatu dut jende diferentea ez, edo adibidez, ja, nire zaletasun propioetatik ere, ni adibidez oso eskolarteko zalea naiz, eta asko segitzen ditut eskolartekoak, eta asko ikusten ditut, joaten naiz aldudanetan saioetara, eta gero, asko segitzen ditut eskolartekoetan ibiltzen diren nerabe gaztetxoak. Orduan, klaro, niretzako horiek ere bertsolariak dira, eta asko fijatzen naiz beraien bertsolari izateko moduetan, eta orduan, klaro, ja nire perspektiba guztiz aldatzen du horrek adibidez. Vale, zoragarri. Oain ingo dugu salto pixkate, Andoni Gainak 30 liburu argitaratu zuen 2004an, eta handik ekarri dugu pasarte bat, irakurriko dugu. Bertan dio, ez genuke nahi izar mediatiko bilakatu, baina arriskua hor dago. Zorioneko arriskua, erakusten baitu gure eskuetan daukagula modua batera edo bestera joal izateko. Mende hasierako testu inguruan Gainak ikusten zuen izar mediatiko bihurtzeko arrisku hori, orduko irrati eta telebista kontuan hartuta. Ez dakitzuk gaur egun ikusten dezun baita ere arrisku hori? Iruditzen zait, beste arte disiplina batzuetan arrisku handiagoa dela, ez? Edo ikusi dugu behintzat azkenengo hamarkadetan, ze arte disiplinetako jendea bihurtu den izar mediatikoa eta zeinetakoa ez. Uste dut, bertsolariak lortu duela, edo bertsolariak oraindik jarraitzen duela plazakoa izaten, baina ez hain telebistakoa, edo ez hain izar mediatiko mota horretakoa ez. Uste dut, oraindik zaintzen dela intimitate hori, edo, eta gara berean oso euskala iruditzen zait ere, zera hori ez, zan dut Euskal Herrian ez dago prentsa arrosarik, ez dago nire ustez bentsat, eta oso zorionez uste dut, ez dela hainbeste morbora joaten, ez daukagula hainbesteko kultura horrena, nahiz eta igual etorriko den edo ez, baina uste dut bertsolari oraindik ez dagoela hor sartuta. Egia da, gaina izala pixkat kezkatik ere, ze hori datzitakoan irrati eta telebistetan, egia da bertsolariak hasi ziela jartzen bertsolaritzaz besteko kontuetaz hitz egiten, edo beste mikrofono aurrean beste gauza batzutaz hitz egiten. Egia da oraindik ere hori gertatzen dela, orduan zuri ez dakit adibidez horrek ze sortzen dizun, edo nola ikusten duzun hori zentzu horretan. Esango nuke gertatzen dela, eta bertsolari asko daudela, bertsolaritza ez diren gai askori buruz berbetan, eta gauza asko egiten, baina asko gertatzen dena da, gaur egun behintzat, bertsolaria den gehiengoa ez dela bertsolaria bakarrik ez. Gauza asko direla, eta jendea da irakaslea, jendea da idazlea, jendea da ez dakit egongo dira ingeniaria, denetik beste ofizioa dago ez, egia da bertsolari izatearenak eramaten zaituela askotan, gai horiei buruz beste plaza batzuk izatera, eta bukatzen duzula. Ez dakit nor, bertsolaria, eta esaten bertsolaritza ez diren gauz, edo jartzen ditzut etiketa hori hitz egiteko klima aldaketari buruz. Igual inguru baten, eta zaude beste zerbaitetaz hitz egiten. Orduan, esango nuke hori gertatu dela, eta gertatzen dela, baina esango nuke horren kausa dela bertsolaria bakarrik gaur egun oso jende gutxi izatea, ez? Vale. Eta gero adiez, belaunaldi molduan, zure adien bueltako bertsolari asko, ari zerate bai zuta begile, edo iritzi maile, edo kulturarloan bestelako proiektuetan, ez? Bertsolariak alde denetan daudela esaten dioten hoiei arrazoia eman behar diego, edo motiboak badauzkate hori esateko. Niri motiboak badauzkate esango nuke baiet, baina negatiboa denik nuke esango. Ez, esan dut, bertsolari daude leku guztietan, zorionekoak gu, ez? Bertsolari daude leku guztietan, eta esango nuke hori dela, hain zuzen ere, bertsolaritzan gauza batzuk ondo egin direnaren seinale. Ez, gaur egongo euskal kulturgintzaren parte handi bat bertsolariek sostengatua izatea, egin baten, da niretzako bertseskolak existitzeagatik, adibidez, ez? Bertseskolak existitzen dira eta bertseskoletetik pasatu dira, gaur egongo sortzaileetako asko, ez? Igual gero bertsolariak ez izan arren, idazleak izan direnak, edo aktoreak izan direnak, zuzeu adibidez. Bertseskolatik pasatu nahi zuia. Orduan, esango nuke bertseskolak existitzeak eragin duela jendea sorkuntzara lotzea, nolabait edo aitzakia bat izatea sorkuntzara lotzeko, ez oso modu hertsian, ez? Adibidez,
musika eskolara joaten baldin bazara, ikasten duzu musika eta zaude, eta... Oinarri bat, ez, sortu edo, bai. Baina, bertso eskoletan, nik bertso eskolan ikasi nuena izan zen, sorkuntzarekin jolasten, eta gero, hortik bertxotan jarraitu nuen, baina horrek eragin zidan grina, edo sortu zidan grina, beste gauzatzuetan ere aritzeko, eta nik oso argi izaten dut beti, ez? Ez banintz bertso eskolan hasi izan, bainukela idatziko seguruenik, edo gauza batzuken ituzkela landu izango, eta uste dut hori dela erroa edo. Ze guk gure belaunaldiak elkar topatu dugu, bertso munduan gabiltzanok, eta inguruan asko topatu dugu elkar eskolartekoetan, asko topatu dugu elkar bertso udalekuetan, eta niretzako hori ez da kasualitatea da, hor gihar interesgarri bat dagoenaren erakusgarri. Guztiz dauz. Orain kanporako leio bat irikiko dugu, atalero ekartzen dugu bigarren gonbidatu baten ahotsa, gure saiora, eta oraingoan Jesus Mari Irazuri eskatu diogu bere ahotsa ekartzeko, berari famaren inguruko galdera bat bota diogu, bere erantzuna entzungo dugu, eta gero komentatuko dugu. Osondo. Hau da berari bota diogun galdera. Bertsolaritzaren boom moduan ezagutzen duguna holtzan bizitzea tokatu zitzaizuen zuen bertsolariari. Famarekin ze harreman zenuten? Anekdotaren bat edo? Eta hoxe da esan diguna. Bertsolaritzan fama kontzeptua iruditzen zait pixka bat pintzagin hartzekoa dela, batez ere gure munduaren neurriagatik. Baina bai, hor dagoen gai bada, bere eragina du, eta, nik uste harremana aldatzen doala, ez? Ego hasieran kokatzearik eta batean topatzen zu zure burua, gero igual iruditzen zaizu zure bizitzaren parte dala, inkluso engantzatu ere egin zitezke, eta horrek bere arriskuak izan ditzake. Nik anedota bezala edo batez ere hasierako etapatan gogoan daukat, ordu txikitako filtrorik gabeko begirada eta mingain horiek zinituen oso ondo eramaten, ez? Bota bertsoa eta horiek bizkate enituen oso ondo ematen, eta beste nintzen egoera horitatik eta aldala oso inguru hurbilekotan sozializatu, eta hori presente daukat. Baina bestela esango nuke, bidea egiten lagundu didala proiektzio edo fama ditzen den horrek, eta harremana nahiko sanoa eta konformenago izan den harremanakin. Pixat aipatu duzu, fama ona hori, fama on alde hori. Iruditzen zait, arrazoi daukala Jesus Marik, eta iruditzen zait oso nabardura interesgarria egiten duela, ez? Bertsolaria famatua da? Non? Norentzat, ez? Esan nahi dut, bertsolaria plaza bat eta gero herri horretako jaietan gelditzen baldin bada, igual izango da norbait, egon delako hor, baina bertsolaria joaten baldin bada Donostiko zentrora paseatzera, seguruenik ez da inor. Ez esan nahi dut, ez dela zerbait oso zaila, esan nahi dut, ez da bizitza oso hain baditzen dizun zerbait, edo nire kasuan ez da izango, baina besteen kasuetan ere ez dut uste ala denik, ez? Noizean behin batek kalean galditzen bazaitu eta esaten badizu zerbait, egin duzun zerbaiti buruzkoa, nahiko anekdotikoa izaten da, eta normalean oso eskerronez egindako zerbait, eta oso modu naturalean, esan nuke esango bertsolariaren fama denik zerbait asko abrumatzen zaituena, edo leku asko okupatzen duena, gaur egun behintzat, ze hori, Euskal Herrian bizi gara, Euskal Herriko sektore batentzako izan gaitezke aurpegi ezagunak, eta ezagunak izan gaitezken horien, talde horren gutxiengo batentzako izango gara erreferentziazko pertsonak edo pertsona famatuak. Ez orduan, uste dut ez dela oso sakona den zerbait. Zuri gertatu zaizu? Kanpotik jendeak kaletik ezagutzea? Bai, egia esan gertatu izan zait, ez asko, baina hori, noizean behin igual autobusean bat ematen duan tokatu, eta zu hau zara eta hau egiten duen, eta ez... Batez ere, hau asko komentatu izan dut, aizea nire izpatan erperitzekin argiako podcasta egiten genuen eta mundu guztiak pentsatzen zuela, bai argian eta inguruan eta egiten genuela jende gaztearentzako programa bat, eta jende gazteak entzungo gintuela, eta gelditzen gintuzten kalean beti, 50 urtetik gorako pertsonek, ez? Eta orduan, eta oso interesgarriak iruditzen zaizkin niri beti belonaldien arteko harremanak, eta oso importante iruditzen zait hori. Eta bai, kuriosidade moduan, gehienetan adin horretako jendeak gelditu izan nau. Da zen moduz eraman dezu, hori?
Ondo, ze normalean oso esker honez etortzen zaizu jendea, edo galderak egitera, eta oso modu zintzoan, hau da nik ez dut bizi izan, zuek igual bizi izan duzuen fenomeno hori ez jendea argazkiak eskatzen, eta nik hori, nahi ere ez dute, nahi, baina bizi izan dudana gehiago izan da, errekonozimendu zintzoak eta xumeak jendearenak, eta niri horrek egia esan lagundu egiten ditez, postik egoten ze, etxera bueltatzen manitzaten, gaur gelditu nahu ez dakit, bantemagune, hemen ibaetan, Andre batek, eta esan dit, irakurri duela nire zutabe, eta bastakizte, eta bakin. Claro, ni etxera pozik noa, ez? Ez da zerbait agobiatzen. Ja, esatxe gina egiten dena, bai. Bueno, eta gero, egia da bertso munduan ere laguntzen dizuela, ez? Nola baiteko fama honorrek, igual zuen bidean, ez? Ez dakit, ez dakit tukatzea izun, igual plaza gehiago lortzea aldera, edo... Zentzu baten, esan nahi dut barruan fama honorretatik tiraka? Bai, ez dakit, egia esan. Nik uste dut oso arbitraria izaten dela normalean, nork dituen plaza gehiago, nor gutxiago, izaten dela oso boladaka joaten den zerbait, baina esango nuke bertsolaria izateagatik eta bertsotan egindako bide eta abarrengatik lortu dituela gero beste lan batzuk eta egin dituela gero beste bide batzuk, uste dut uka ezina dela hori esatea. Oso, ondo, lehen aipatu dezu, pixkate, segun eta non eta norentzat dian bertsolariak famatuak. Non eta norentzat dia famatuak bertsolariak? Bueno, euskal zalea eta euskalduna den multzo batentzat, eta hor ere, onartu behar dugu jende asko dela ez bertsozalea, niri hau asko tokatzen zait, ez? Oroar bertsozalea izan ziteken pertsona batik elkartu eta jende pila eta ez bertsozalea. Eta hori ere errespetatu behar dugu eta ulertu behar dugu, orduan jende pilatek ez daki Maialen Lujambio nor den. Naiz eta euskaltzalea izan eta abertzalea izan, niri horrek inpaktu handia sortzen dit, esango du. Oso ni nor naizen ez jakitea normala iruditzen zait. Baina esan edut bai, normala iruditzen zait. Baina Maialen Lujambio nor den ez jakitea iruditzen zait oso oinarrizkoa. Osea, esan edut, como... Eski jakin behar duzu. Jakin behar duzun bezala, Messi nor den, naiz eta ez gustatu futbola, jakin behar duzu, Maialen Lujambio nor den, naiz eta ez gustatu bertsolaritza. Bai, nire horren aldekoan. Baina badago jende bat oso aparte bizi dena hortik, eta igual kulturzalea dena, eta artea gustatzen zaiona, eta beste... Bai, arteko mundu asko, osea, jende asko ere, bai, ni biltzen naizen esparruetan, asko ezakite Maialen Lujambio nor den. Eta iruditzen zait, normala ere bai, guk ez ditugu jakingo dantzariak, aktorea, osea, baina niri bai egiten zait impactantea. Orduan, olako momentuetan, apurtzen zait nire burbuila, eta esaten dut. Claro, eske bertsolaritza igual guretzako oso importantea da, eta gure bizitzaren zentroetako bada, eta oso oinarrizkoa eta bar, baina jendeari ez zaio bat ere importa, ez? Orduan horrek ere laguntzen dit apur bat perspektiba apur batekin ulertzen gure lekua, eta askatasun apur bat ere ematen dit, egin nahi dudan horretan sakontzeko eta ezain beste egin beharko litzateken horretan edo. Ze ona. Eskerrik asko zure ekarpena batiko, Jana. Baizera. Mi esker. Zueri eskerrak, plaza hau ere eskaintzeagatik. Beste bat arte. Urre beltza, amesgaiztoetako pertsona ilunenen ametsa, okzidenteko prentsa, beraien